Azortzian, autopista izeneko rally bidearen ordainlekuan, liburuzko bat eskuragai. Gure amak dio autopista hau nirea dela. Akabo, nia hor banintz eskaletrix bat nahiago. Azortzi autopista eskurik onenetara igaro da, zeure eskuetara. Badute instituzioek alako joera gorrotagarri bat, herritarren sufrikario dena, gainera, herritarren ardurapean jartzekoa. Gipuzkoar guztion, autopista omen, denona negozioak bere nahieran darabiltzanaren eufemismo maiteena. Azortzi autopistak plan ugari egiteko aukera ematen du. Mendia, ondartza, familia, lagunak. Ara, foru aldundia guri bizitza antola dezagun baimena eta ideak ematen. Gidatzea merkea da oso autopista honetan. Nola baina, autopista, gidatzea, autoa, berez da garestia. Asko ala ez balitz bezala gabiltzen arren. Eta horra arazoa ez autopista, autoa baizik. Auto bakoitzeko pertsona bakarra ordaindu beharragatik marmaka doa. Zergatik ez jende bete doazen autoei bidea libre utzi eta banakakoei ordainarazi? Bizi filosofia kontua.